Bertan 11 pertsona gorpuztu ditu, kantuan, dantzan, gimnasia egiten ikusi dugu. Ilenia Baglietto eibartarra daukagu gaur, eta beti bezala irripar batekin hartu baitu. Ilenia, aupa. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ez zara berria antzerkian, baina bizi dugun egoera berria da. Nola eramaten ari zara? Bueno, nahiko ondo. Ari naiz saiatzen zirkunstantzia hauetara amoldatzen, ez? Onartzen eta esaten, zer egin daiteke honekin. Azkenean, ontxe momentuan, bira batekin nabil, Jo la peor del mundo musikalarekin, gabiltza, eta bai, 50 hamarrera daude publikoa, murriztuta antzokietan, baina betetzen ari gara. Eta horrek ematen dizu kriston poza eta jarraitzeko indar hori, ez? Behar duguna bai. Hala ere, iritsi zara pandemiara eta lan askorekin, eta gainera etxean egon garenean, etxekoak telesaia ere egiteko aukera izan duzu. Hori ere, beste celebrekeri bat, suposatzen dut asko ikasiko zenduna ere esperientzia horrekin. Ba, imaginatu, azkenean etxetikan egin dugu guk dana. Izan gara aktoreak, teknikoak, makilladoreak, jantzitegiikoak, dana indogu. Azkenean bakarrik geunden, geure etxian, ordenadoriakin, mobilakin, aro de luz horrekin, influencerrek erabiltzen dutenarekin, eta horrekin telesail bat indogu. Imaginatu, baina nola daiteke, azkenean lortu dugu. Imaginau, azkenean jasotzen dozunean telefono deia eta esate zute. Bueno, oin... Lantxo bat daukagu etxean zaudenean. Etxetik handa, bai, eta etxekoak dituko dara, jo, bai. Eta azkenean ikuste dut kriston arrakasta ukizuela, eguneko gauza komentatzen genitu, eta egun horietan danokari ginen bizitzen gauza. Bai, esperientzia oso antzekoak denak. Hori da, orduan azkenean jendeak ikusten zuen, eta esaten duz, nostras, bitu, ari naiz hau bizitzen, ez? Esan dute, hasieran, ez, 11 pertsonaietan ikusi zaitugula, baina atzera bagoaz, zurea gimnasia ritmikoa izan behar zuen. Bai, justo atzo gainera, nera izpak egin zian oparitxo bat. Eta, pasatu dizkit VHS-en neuzkan bideo guztiak, gimnasiako txapelketakoak, ordenagailura, ez? Eta jarri zian hasieratik, gimnasia hasi nintzanetik, amaitu arte egin dituen txapelketa guztiak, Espainiako txapelketak, Espainiako txapelduna izan nintzanean, eta flipa guen eban. Ze, karo, azkenean ikuste dozu, zeu zarela, zeure gorputza, beste toki baten, ez? Zu, gogoratzen dozu, zelan zinan, garai hartan, baina gogoratzen dozu modu baten, baina ikusten dozu nian, ez zate oso estras, eski igual ja, hain txikitatik, ja, baneukan zeo zer artistikoa, ez, gorputzean. Eta noiz piztu zen aktore izateko nahi hori? Bitu, 15 urtekin ikusten nuen beti Un paso adelante, telesaia, Upadance. Bai. Eta hor, ikusi nuen, zeuazela, antzerkia ikasteko eskolak. Eta nire gurasoa izan nien, behitu, hau nahi dut ikasi. Nahi dut eskola batera jun, eta interpretazioa ikasi, kantua ikasi, dantza ikasi. Hor jakin nuen, benetan zer egin nahi nuen. Aipatu dut, ez, antzerkian, basabizela, telebistan ere, baina haien, beste esperientzia berri bat bizi izan duzu, Espainiako telebistan Akaziaz telesaian parte hartu ostean. Izugarrizko arrakasta sortu gorpuztu duzun personaia, Maite? Bai. Hala izan da, niretzat hasiera baten beste lan bat zan, ez? Egia da beste salto bat zala, produktora berdinakin presunto kulpable egin nuen, eta hortik jaz deitu ziaten zuzenean Maite Zaldua interpretatzeko, ez? Eta, hasiera baten, esan nuen, beste pertsonai bat, eguneroko telesail batean, esperientzia hori da, beste ritmo bat, esperientzia izugarria, baina lan bat, zan nahi dut. Eta, karo, batean ikuste oso kriston arrakasta daukala, eta hor ja, azten dira gauzak aldatzen, ez? Sare sozialetan batez ere da gehien igarri dudan tokian, ze mundialki izan da, internazionalki, orduan, karo, ni noa kaletik eta berdin noa, esan nahi dut, lasai Euskal Herrian, ez? Euskal Herrian ezagutzen diate, baina lehen bezala. Baina batian, sare sozialetan, eta hori, komentatzen genuena, oparien kontua, batian jendeak idazten dizu egunero, 5, 6, 7 mezu. Hego Amerikako jarraitzaile asko, ez? Asko, batez ere Hego Amerikan. Mundu guztian, bai.
Europan ere asko daude, Asian ere daude fanklubak, Asian esate osula, bapatean fanklub Txina. Ilenia eta Maitino, biena. Maitino, ez dakiten entzat, da bikotearen xipa orain deitzen dana. Nik hau dana orain ikasiotean. Enekien ezer, bapatean da, xip dana hitz horiek erabiltzen diranak sare sozialetan, nik enekizkien, baina orain ikasi ditut. Zer du berezi personaia horrek horren beste arrakasta euki izateko? Agian lesbiana delako? Bai, hoixe da. Azkenean, pertsonai LGTB bat egiten dozunean, ni oin konturatu naiz munduak behar duela holako pertsonaiak ikustea. Mutu referenteak, ez? Hori da, azkenean referenteak dira, eta egia da, mutiletan gehiago ikusi ditugula, baina nesketan ez hainbeste. Nik uste nuen baietz. Eta horrelako gainera telesail, ez dakit, klasikoa edo epoka, ez? Hori da, hasiera baten, gehienak ziren amamak ikusleak. Baina orain konturatu gara ez, gazteek ere ikusten dutela, gazte asko doia arratsaldetan amamaren etxera, eta esertzen dira amamarekin akatiaz ikustera, eta karo, hortik ere sortzen da, esatia, ostras, interesgarria da ikusten dudana. Eta holako pertsonaiak sartzen diranean ere, askoz begeixo, azkenean. Horrek ekarri dizu ere, bestelako, ez dakit, erlazio bat, ez, jarraitzaiekin. Bai, azkenean hori, esaten dizudana. Ni, ez dakit dituen 3.000 jarraitzaile sare sozialetan, Instagramen, eta apatian ditut 25.000. Osea, hilabete batzuetan izan dela denbora gutxi baten, eta, klaro, ari naiz hori, jasotzen, ez dakit, amodiozko eskutitzak, nire lanagatik, nire pertsonagatik, ez dakit, gauza hauek beti kontatu dizkigute, baina bizitza dituzunean, edo, pentsate oso gaur egun ez dela gertatzen, ez? Bai. Esate oso, nik uste dut hau ez dela gertatuko gaur egun, baina bai, gertatzen da. Eta badago jendea nahi duena eskertu geure lana. Eta hori, geuretzatu da, imaginatu, esate oso joke guai, ez, jendeak, eta karo, nik esaten eman, izango da pertsona honengatik, baina eske, gehienak jarraitzen dute beste lanak, etxekoak adibidez, Hego Amerikatik ikusten zuten, eta batzuk hasi dira euskara ikasten, etxekoak ulertzeko. Eta esaten ziaten, ulertzen dugu euskara, da ni, oie. Segundo, Bai. Gero ere, aplikazio bat egin dizute? Bai, badakata. Fanklub Ilenia Baglietto aplikazioa. Nahi baduzue jaitsi. Eta, fankluba darama Valentziako neska batek. Eta egin dit web horri bat, baina superpolita. Eta fanklubeko neskak etorri ziren Olitera, Yo la peor del mundo funtzioa ikustera. Han ezagutu nituen, opariak ekarri zizkidaten, eta hori, sortu diate web horri polita, fanklub Ilenia Baglietto deitzen da, eta gainera, hor subskriptore edo egiten bazara, bidaltzen dizute etxera karneta, Ilenia Bagliettoren, fanklub Ilenia Bagliettoren karneta. Eta ni naiz, 0 eta landerra number 1. Eta gero ja hori da. Eta hortik sartzen zara zuzenean aplikaziotik web horri horretara. Duda barik, aktore moduan bizi izan duzun olako celebrekeri bat. Esperientziari ez dakiten celebrena hori da. Hala ere esan dugu, ez? Oholtzan ere, hainbat lan egin dituzu, oholtzan egin duzu gainera, esango neuke denetarik, ez? Kantatu, dantzatu, nagusientzako, klasikoak, umeentzako, lan asko egin duzu, ez? Bai, nahiko errekorria polita daukat, egia esan hori. Nik uste dute beti izan naizela ausarta. Batzuetan bota naiz pizinara eta esan dut, hau igual handi egia da niretzat. Baina, horrela ere ikasi egin dut, ez? Azkenean esate oso, saiatu behar naiz, probatu inbiot, eta probatuta gero ikusiko dut, aber zer egin daiteken horrekin, ez? Bizitzan ere olakoa naiz, eta orduan lanean olakoa naiz, hasieratik esan nun, danetik inbiot. Eta oin, bizta atzera botatzen baldin badut konturatzen naiz, hasieran dena egiten nuela. Orain igual gauza batzuetara esaten dut, uste dudalako hori egin dudala edo ezin dudala hori egin, edo badakidalako ezin dudala egin. Baina urte pila bat eman ditut, baietz beti esaten. Danari bai, eta horrek eraman dit gauza pila bat egitera. Hori zuk esaten duzuna, antzerkia, zarzuela egin dut ere bai, Madrilen, musikal pila bat, umeentzako, nagusiendako, drama klasikoak. Hori da, drama klasikoak, dantzasko espektakualak ere egin ditut, kantaskoak ere bai, orduan, danetik. Izango da personaien bat kutsuna duzula?
arrastua itzi dizula. Bai, niretzat, nik beti esaten dut, azkenean Ninarekin, La Gaviotako pertsonaiarekin ertzila saria jaso nuen. Bai, gogoan dut. Eta, bai, 2015ean. Eta niretzat beti izan da oso berezia. Gainera, Gustavo Tambasok zuzendu zuen, Gustavo hilintzan oin dela urte batzuk, eta justo berarekin berriro egin behar nuen lan, Madrilen, Zarzuelan, eta kriston penarekin gelditu nintzen. Azkenean nahi nuen berriro berarekin lan egin, ez? Bueno, niretzat oso berezia izan zen Ninaren pertsonaia berarekin interpretatzea, eta orduan pena horrekin gelditu nintzen. Eta gero, berriro ere, beste Nina bat interpretatu nuen Pichichi musikalean, pertsonaiaren Nina san, eta niretzat, ez dakit, zeo zer hor, nire barran esaten duena, bueno, zeo zer ukiko dut izen horrekin, ez? Nina izen horrekin, azkenean beti ekartzaizkit gauza oso honak. Bueno, urrengorako, ez? Hori, a ber. Beitu, ondala gutxi García pelikulan dako, Ana Murugarrenena, inean, hartu nuen parte pelikulan, baina egin nuen kastina beste pertsonai batentzat eta Nina san bai. Baina azkenean ez nuen hori interpretatu. Osa, que itxoiten dago oraindik beste Nina bat. Nina antzarkian, Nina zineman ere aritu zara. Ez dauka zer ikusirik telesailerarekin, telebista, pantaila txikirako egiten diren ekoizpenekin, antzarkiarekin zer ikusirik ere ez du. Non sentitzen zara komodoago edo dena gustoko duzu, edo zineman ere ez dago horren beste aukerarik? Claro, dena dut gustoko eta egia esan, hori, aukera gehiago izan ditut beti antzerkian. Zineman beti interpretatu ditut sekundarioak edo repartuak. Orduan, ez dagoen beste denbora evoluzio bat eukitzeko pertsonai bezala, ez? Orduan, nik gogo pila bat daukat, ez dakit, sekundario potente bat egiteko edo protagonista bat nola, ez? Baina asko gustatzen zaiz zinema, ze uste dut daukala telebistaren eta antzerkiaren nahasketa. Bai, nahasketa. Azkenean, ensaiatu egiten duzu, antzerkian bezala, gero esena bat interpretatzeko, sekuentzia bat kasu honetan. Eta gero, audiovisuala da, telebisten bezala. Telebista da azkarrago egiten duzu, eta ahaztu egiten duzu, eta jarritzen duzu, ez? Baina zinemak daukana da, hori, antzerkiko zeo zer ere badaukala. Eta hori asko gustatzen zait. Eta metzetan jarrita, ze pelikuletan ikusten duzu zure burua, Helenia? Jo, zer gustatuko litzaizuke? Balibidez, Mulholland Drive gustatuko litzaizuke interpretatzea, zergatik ez. Zergatik ez, ez? Hori da. Ja eginda dago, baina bueno, igual remake bat egingo da edo. Eta antzerkian, esan duzu Nina, La Gaviotakoa, baina orain ametzetan ari garela. Jo, eske beti gertatzen zait, antzerkian, ez ditudala nahi egin diren ja pertsonai pila bat. Gustatuko litzaidak beste pertsonai berri bat egitea. Ez zenuke klasikoetara joko. Ez, nik uste dut ja klasikoak gehiagi egin direla. Orduan, beste gauza berrietara joan behar garela. Antzerkiak badu ere talde lana, ez? Komunitate txikia sortzen da beti ere sormen lan horretan, ez? Bai. Nik uste dut lan hau dala sormen lana eta beti dala talde lana. Ez dut uste, adibidez ez dut ikusten inoiz nire burua bakarrik zeo zer potentia egiten, ez? Azkenean beti dago talde bat, ez? Ez bakarrik aktoreen taldea, baizik eta atzean dagoen jende guztia. Azkenean jende hori ez da ikusten, baina beti dago hor, eta beraiek gabe ez ginen inora helduko, ez? Baina egia da, antzerkien adibidez sortzen dela familia. Askotan gertatzen da, momentu horretan edo lanean zauzen hilabete horietan, taldean dauden guztiak, aktore guztiak dirala zeure lagunik onenak. Eta gero, amaitzen da proiektua eta ez dituzu berriro ikusten. Baina momentu horretan dira, zeure lagunik onenak, ez? Kezkenean gorputz lanean zauz, eta hori oso potentea da. Eta antzerkian ere baduzu publikoaren erantzuna momentuan, egunean bertan, etxera joan aurretik, ez? Bai, guztiz. Txalo horiek dira hain bereziak, eta nik uste dut orain pandemia garaian ere txalo horiek dirala askoz bereziagoak adibidez. Sumatzen duzue? Bai, asko. Maskararen atzetik gogoa dagoela. Bai, azkenean ikusten da, beraiek eskertzen dutela gu horregotia eta gu eskertzen dugu pila bat beraiek horregotia, ez? Orduan txaloak desberdinak dira. Beterik ez egon, ez? Distantzekin eta bai. Baina jendeak eman nahi duen bero hori igartzen da pila bat. Eta kontatu diguzunagaitik musikal horrekin basabiltzate, ez? Bai, ontxe gainera Madrilera goiaz, Torrejón de Ardozen daukagu funtzioa. Hemen Euskal Herrian geratzen zaigu
Mungia momentuz, gehiago urtengo dira, eta Galizienera daukagu beste bolo bat, osea, jarraitzen dugu momentuz. Bueno, ez da txarra, ez? Bizi duen sasoiarekin, ez? Bai. Kanpoan ibili zarete dagoeneko ja antzeslan honekin? Oliten egin genuen, eta gero ja bira Euskal Herritik. Bai, beraz ikusi behar ere, ez? Kanpoan nola jasotzen duten, ez? Bai. Komedia bat da, ez? Bai, komedia. Okerrezpanabi, eta musikala da. Musikala. Sor Juan Ainezen bizitza da. Sor Juan Ainez izan zen idazle feminista bat, berak idatzi zuen lehenengo poema feminista historian, eta kontatzen da bere bizitza, baina, bueno, berak idatzitako poema asko musikatu egin dira, Iñaki Salvadorrek musikatu ditu, eta abestiak dira bere poemak. Ez danak, baina batzuk badira. Orduan, bueno, oso polita da eta oso interesgarria da bere bizitza, eta oso gutxi ezagutzen da. Oso gutxi benetan, Eta komediatik eraman duzu, ez? Bai, komediatik eraman da dago, bai. Bai. Kuriosoa, ez genuen ezagutzen. Ez. Jende gutxik ezagutzen dago, benetan, Bai, eta eskertzen da ezagutzia eta holako emakume indartsoen, imaginatu garai hartan, izango zen idazlea izatea. Bera gainera lesbiana zen, eta lesbiana izateagatik sartu zuten konbentu baten. Orduan, konbentu horretan, izkutatuta idatzi bat zuen, garai hartan umeak ezin zuten idatzi, ezer, orduan, berarentzat, eta gero inork ez dago ezagutzen, emakumea izateagatik, ez? Hor ere beste adibide bat, ez? Oraindik ere zenbat historia ditugun gureak eta gure inguruko emakume askorenak kontatzeko, ez? Horretarako ere balio du horretarako antzerkia, klaro, bai. Horretarako erabili behar dugu antzerkia, telebista, audiovisuala, eta egia da igual antzerkian askotan gehiago erabiltzen dela honetarako, eta uste dut audiovisualean oraindik falta zaigula holako pertsonaiak sartzea, ez? Eta batez ere emakumeekin. Oraindik kostatzen da. Uste dugu, onartzen da emakume horretako. Ez, oraindik kostatu egiten da. Orduan saiatu behar gara eta ez dugu beldurrik eduki behar, ja. Bai, ez? Eta oraindik ere asko kontatzeko dagoelako, ez? Bai, asko. Eta hortan zabiltzate, ez? Zerban kontatzeko nahian, ez? Lander Otaolarekin, biok berriro ere aspaldi ere egin izan dituzue Oan dut Peinarriagan laburtxo kuartitoa deiturikoa gelatxo bat egin zenuten, eta berriro animatzen zarete, zuek konta iguzu, zertan zabiltzaten? Bale, hau bagenukan buruan oindala denboratxo bat esan genuen, hori, egin genuen gelatxo hori Arriagan, Niños deja de joder con la pelota, oindala 5 urte egin genuen, eta esan genuen, hemendik 5 urtetara beste bat ingo dugu, eta hemen txegaude. Geure ametsak egi bihurtzen berriro be. Bai, lan espadator sortu egiten da ere, ez? Bai, guk beti esaiatzen gara. Azkenean, oin lehen esaten genuena, ez? Momentu arraro bada. Ez dakizu lan eukiko dozun, ez dozun lan eukiko. Aktore moduan beti da pixka bat horrela, ez? Bai, baina oin askoz begeio, imagina. Askoz begeio. Klaro, orduan esate oso, zingo dut, lana sortu, jazta. Gero, badago, baina bada espada sortuko dugu. Eta, sortu dugu amor y humor funtzioa. Zeran esan daiteke, egia da, gutxi nahi dugula esan funtzioari buruz, nik bakarrik esango dut. Lander eta biok gaude, Lander eta Ilenia gara, funtzioan ez dago pertsonaiarik. Lander eta Ileniak gorpuztuko dute Lander eta Ileniaren bat. Hori, bai. Baina, zer nahi dut, ez garela joango pertsonaio lan, Lander eta Ileniatik, Lander eta Ilenia. Eta gero dago Nayeli Barrola pianoan, eta orduan musika zuzenean ukiko dugu, eta egingo dugu, esan daiteke rezital autobiografiko komiko bat dela. Kantuan orduan ere arituko zarete, pianoa badago. Hori da. Eta gero, sorpresatxoak egongo dira hor barruan. Nik uste dut, kulturari omenaldi bat egingo diogula. Eta zuen bizitzari ere? Gutxiago, Niños deja de joder con la pelota egiten genion oso rekorrido potentea geure bizitzei, baina hemen ez hainbeste. Hori ja kontatuta dago, baina geure bizitzetatik, badaude holan pintzelada txikitsuak, geure bizitzari buruz, baina da batez ere kulturari omenaldi bat. Garrantzia hemen behar zaio, ez? Gai hauetan, ez? Eta orain, ze importantea dan, ez? Eta ze beharrezkoa daukagun, ez? Eta nik uste dut guk geneukala beharra eta jendeak ere baduela beharra. Humoretik ere joango da, ez? Bai, guztiz, humorea da, bai. Eta zuek sortu, zuek egin? Guk indogu dana, egin dugu koprodukzioa ZIT produktorarekin, Borja Lorzaren produktora da,
eta beraiekin egin dugu. Orduan, Euskalduna Jauregian estrenatuko dugu, otsailak 5ean, eta egongo gara otsailak 5, 6, 7, eta gero 12, 13, 14. Bai, 12, 13, 14, hori da, 2 asteburu. Ostiraletik igandera. Eta gero ikusi behar, ez? Eta gero ikusi behar, hori da, saietuko gara, gehiago saltzen, eta, bueno, alba dugu Euskal Herri mailan funtzioak egin perfecto, eta alba dugu Espainiara jun, perfecto. Eta hortan ere aktore aditu izan behar du, baita ere, bueno, salmentago, agian urrunago geratzen zaigun hortan ere, aritu behar duzu. Bai, azkenian nik uste dut profesio honetan ere onartzen dozula, nahi dozunean zeure produktu bat egin, leku guztietan jarri behar zarela, ez? Lehen esaten genuena etxekoakekin, hor nik produkzioan ez naiz sartu, baina beste kontu batzuetan sartu behar izan naiz. Eta kasu honetan, bai. Entzartean agian gehiago, ez? Ikusen dutzunezko batean baino. Bai, askoz gehiago. Arrezagoa da, ere, ez? Bai, hori da. Hori, eta ikusentzunezko batean, beti dago produktora potente bat atzea, normalean, a ber, zukaldo zu bezeo zer ikusentzunezko zeo zer egin, aurkeztu, baina normalean produktora bat egongo da, ze bestela ikusentzunezkoa diru barik egitea askoz bezaiagoa da. Antzerkia, bueno, azkenian Lander eta Bio bikotea gara, oinari gara etxean ensaiatzen momentuz, geure terraza potente bat erosi dugu etxean, eta horretan gauz. Zorionekoak zuek, terraza duzuela. Bai, itxita dago gainera, ordu, aprobetxatu dezakegu eguralde honekin. Eta Nael pianoan, ez? Beraz, musika ere, zuzenean, ze plazerra da hori antzerkia egiten denean, ez? Egiten denean eta ikusle gisa bere, eh? Bai, gainera guretzat Kriston Oparia izan da Nahiel ezagutzea, oso ondo moldatzen gara lanian, eta nik uste dut Nahiel musikari bezala ere dela gu bezalakoa, ez? Azkenean, ez ditu bi aldiz gauza berdinak egiten, ez? Eta hori guretzat oso polita da, azkenean momentu guztietan zauz sorpresekin, eta esaten, aber gaur zer gertatzen den, aber gaur zer gertatzen den, bai, egiten dozu egunero berdina, baina beste harima batekin, klaro, emanaldi bakoitza, hori da, eta Nahielek badauka hori musikari bezala, orduan, irakurri dut nonbait, Ilenia, gitarra hartu duzula kantuan egiteko nahiarekin. Bai, bueno, eske, hau ere, da, asfalditik nahi nuen benetan gitarra jo. Ze, ni txikitan hasi nintzen konservatoriora juten, eta nahi nuen bibolina jo. Eta, zer gertatzen zen, aldi berean entrenatzen nuela. Karo, eta ni gimnasian... Entrenamendua gogorra da, ez? Bai, txikitan entrenatzen dituen 3 ordu, eta gero ja, hasten jo nintzen nahinean, ja 5 ordutara pasatu nintzen. Orduan, karo, nire amak esan zian, Ilenia, eske instrumentu bat jotzeko, behar dituzu ordu guzti horiek, gimnasian ematen dituzunak, orduan aukeratu inbiozu, ze bestela gauza biak ezin dituzu egin. Eta orduan aukeratu nuen gimnasia. Eta gaur egun, benetan daukat kriston pena ezin dudalako instrumentu bat, jo, gustatuko litzateke 1000 bat. Baina, bueno, gitarrakin nabil hortipi-tipi. Poliki noia, ez? Azkenian beti sartu zara beste gauza batzuekin, eta hori, orduak behar dira. Kontatu diguzunagaitik, han, hemen, ez? Gora, bera, ez? Ikusten beti botatzen naiz fisirara. Gimnasia ipatu dugula, horren beste entrenamendu, disiplina handiko jarduna da, ez? Bai, oso. Ba hori, esaten dizudan, azkenian txiki-txikitatik nik 4 urtekin hasi nintzen, eta 6-7 urte nituenean entrenatzaile Rusiarra etorri zen, nire klubera, Ipuruara, Eibarrera, eta esan zian, hau, kastin bat bezala, hau eta hau, nirekin entrenatzera. Eta ziginen entrenatzen, eta 9 urterekin jo nintzen Espainiako txapelketara eskolarretan. Eta hor ja gelditu nintzen Espainiako txapelduna, 9 urterekin. Eta orduan federatu intziaten, eta federatu ziatenetik ja, hasi nintzen urtero Gipuzkoako txapelduna izaten Euskadiko txapelduna, bai. Eta hortik ja, Espainiako txapelketara juten, eta ja, 15 urtekin Espainiako txapelduna lortu nun federatuetan, ez? Eta, klaro, azkenian, 3 ordutatik 5 ordutara. Bai, izugarria irutzen zait. Egiten nun bakarrik klasera jun, eta entrenatu, denun gehiago egiten. Gainera, igual, entrenatzen nun igandetan eta guzti, igual, larun batetan txapelketa auki, eta igandetan, eta gero adibidez pixuarekin oso gogorrak ziran. Bai, ez? Askotan hitz egin izan da, ez? Bai. Oso sakrifikatu da dela. Bai, batez ere, ni egon nintzen garai hartan, modan zegoen oso gorputz luzeak eukitzia, Rusiarrak bezala, dirala oso altuak eta oso hankaluzeak, eta karo, nien nintzen olako adibidez. Orduan, klaro, hau, moztu behar nun, ze, karo, izan behar nintzen oiek bezala, baina nien nintzen, orduan, saiatu behar nintzen pila bat entrenatzen, eta hori,
Gaur egun, gimnasia ritmikoa jarraitzen duzu, nola ikusten duzu orain distantziatik? Bai, jardun hori. Nik uste dut, gaur egun pila bat aldatu dela dena. Ze gaur egun informazio gehiago daukagu. Bai fisikoki eta bai hori alimentazioakin edo psikologikoki. Bai, persona ere prestatuta egon behar du, ez? Gainera oso gaztetxoa zara, ez? Hori da. Eta informazio gehiago ere badago. Orduan ikuste dut gaur egun ez direla inbeste holan gauza, ez dakizelan esan, bai, gogorrak egiten, hori da, gauza gogorrak egiten. Bueno, nik uste dut gaur egun permisio gehiago daola. Jarraitzen duzu praktikatzen? Saiatzen naiz, klaro. Nik kirola egiten dut egunero. Eta beti amaitzen dudanean egiten ditut nire lusaketak, eta askotan egoten da gimnasioan jendean eri begira, hau, igual espagata egiten, eta baina egia da gero igual antzerkirako ere erabiltzen dudala. Ikusi zaitugu saltoak eta pirubueltak ematen, bai. Igual, ez dakit pinopuente bat iten dut, edo orduan beti saiatzen naiz zeo zer sartzen. Hor dago, ez? Bai, hor dago, klaro. Gimnasta. Hori da, hori desberdintasuna, ez? Bueno, Landerrekin estrenatuko duzue aurki antzeslan berria, beste proiekturik zain daukazu edo kontatu daitekeela, Bai, badaukat beste proiektu bat, baina momentuz ezin da kontatu da, urte honen amaierarako. Momentuz, hasiko gara hemen Euskal Herrian, eta gero ja Espainia mailara ere zabalduko dugu, baina momentuz ezin dute zer esan. Horrekin geratzen gara. Lana badago, oso ondo. Ziurraski zure fanak enteratuko dira, eta zabalduko dute lau aizetara, ez? Seguro. Bailenia plazar bat izan da beti bezala, zurekin solasean ibiltzea, eta alaitasuna eta energia. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko, zeuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.